Bai, dudik gabe, azkenean diferentzia handia da, ez? Azkenengo jardunaldita iritsi pixka titota eta puntu beharren, o bueno, ja salbatuta eta beste lasaitasun batekin iristea, ez? Ni uste garrantzitsua da gutzako, bai klubantzako, bai zaletu guztintzako, eta bueno, nik uste bukaera honain deula, eta bueno, gutza garrantzitsua izan dela pixkat lasai iriste hori. Bai, nik uste balia handi joan mertza jola, ez? Alde batetik, ba, bueno, azken hiru jardunaldietan ja salbatu eritxe galako, eta bestalde, ba, bueno, demoraldi honetan bertan egoera zaila bizi izan ditugulako, ez? Behin azkenengo postua jetxi ginean, da hortikan goraino iriztia, eta bueno, azken hiru jardunaldietan ja salbatu otian, nik uste, bueno, momentu hartan akaso ez genukela pentsatuko, azkenengo jardunaldi arte bentsat opzio ginotia firmatuko gendukela, baina, bueno, nik uste, indeun bigarren buelta batez onagatik, ba, bueno, ba, utzi digula pixka eta bukaera lasai bat. Ba, nik uste taldeak beti konfiatu gula bai bere jokon da eta behak egiten lanen, ez? Alde hortatik gu lasai ginean, baina beste alde garbi dago emaitzak etortze ez dianean, ba, bueno, ez dala resa izaten, ez? Ba, bueno, dena pixka eta altrebestea. Eta momentu eta, ba, bueno, azkena ginean, etzia momentu erresa, baina, bueno, nik uste taldeak gogorren zala, bat ez beti zen sartutako azken minutuko gol hartatik aurrera, ba, bueno, taldea pixka goraka juntzala, eta azkenean, ba, bueno, nik uste, ba, bueno, temporada maiera boroilu bat indela. Bueno, asko, ez, nik uste garrantzi haunditza dakala, alde batetik, bueno, bakiu gaur egun aurrenengo mailan kompetitzen egoteko, ba, bueno, bat ez zure alde positibo guztik indartu berdiala, eta bagenekin guria anoeta izan da, ba, bueno, anoetai aldan rendimendu ikonen ategarri genilola. Eta alde hortan, bueno, nik uste gola izan dela. Batez biharren guetan partio asko ditugu, puntu asko ditugu, eta azkenean, bueno, salbazioako anoetan nik uste oso garrantzio izan dela. Ba, inetzat azkenean garrantzio izan da, ez? Alde batetik bai gola sartzia, bai partiduk, ba, bueno, guztua dutia, baina bestalde pixkat, ba, bueno, jarraitasun hortan egotia, ez? Egunerokotasun hortan, ba, bueno, taldeen parte sentitzea, horren nengo jardunaletikan bukaraino, ba, bueno, gehien bat zela jean egotia, eta bueno, nik horri garrantzia dut jamante jot. Ba, azken nia, bueno, nik uste pertsonalki, ba, bueno, eman deten ibilbidea pixkat taldean antzeko izan dela, ez? Nik uste hasieran ondo hasi ginela, emaitza ona ginez, partidu ona ginez, baina, bueno, bai egitea da, ba, lehen okumentatu duen egoera zailoetan, pixkate azpila joan duen horietan, ba, bueno, taldean, etziala taldean momentuko nenak, eta dudik ez neriak etziala, ez, baina, bueno, nik uste taldeak horak ajundan bezala, ba, bueno, pertsonalak irobeto sentitu nahi zela, nik uste normala den bezala, eta azkenean, ba, bueno, beste gol batzu sartzen, ba, demoraldia borobiltzea eukiet. Bai, nik uste aurten oso garrantzio izan dela, bueno, nik aurre denboraldin gogor saiatu nintzen nire lan egiten aukera txikin bat eukitzeko, eta entrenatzailea, ba, bueno, aurrenengo jardunalditik, ba, bueno, konfiatu zuen nigan, jarraipen eman zian, eta azkenean denboraldi osoan zehar, ba, bueno, erabilitako jokalarit izan naiz, ez? Niretzako oso garrantzitsua da, urte benetan garrantzitsua izan da, eta talde hortatik oso pozik da. Ba, ez da git, ez da erresa bat aukeratzia, denak oso burundazkat, baina bai hasierakoak nik uste oso garrantzitsuak zirela, Gijoneko bilak batez ere, ba, bueno, aurre denboraldi bat pasatago honekin ze gertatuko izan ondo, eta azken entrenatzaileak aurrenengo jardunaldi hortan aukera eman zian, eta bueno, nik uste bi gol horiek garrantzitsuak izan zela, ez, ba, geho Barcelonaren sartutakoa, nik uste, ba, bueno, ere bai oso polia izan zela, eta bueno, ez dakit, badaude gehiago, baina bueno, batzuk aipatzekotan horiek. Ba, edudik ez, nik uste, bueno, taldia pixkanaka ezagutzen gehiago bai joala, aurrera pasuk emate joan behar dela, baina, bueno, dudik ez dugu behar, pixkat hankan lurren euki, humiltasun horrekin, bueno, objektiboak antzeko izango da, ez, garbi dago, gu alde hortatik ambiziozko ukiko dugula, zehatuko gela horren nengo horretik, ba, bueno, denboraldi boro hil bat iten, eta zeba ez goiko postu dena dute, baina, bueno, beti hankak lurren eukita, eta jakin da, ba, bueno, ez dela resi esango, eta horren nengo horretik, ba, gogorrin berko lan lana.